laugarren postua gaur natxituan, eta gainera Euskaldun Txapelketako lider. Nola junda gorko guna? Bai, salidatik nik uste dut lehen gordue aspaldi ez nagoela holan sufritu, ze oso txarto nagoen, eta momentu baten moztute begonaz pelotoitik, eta esan, zelako txarto, ze igual juvenilek etorri delako ez da izanetik, baina oso azkar urten gare. Eta gero, momentu baten ja nabien nahiko lasai, ez nauken intentzio asko beholan saiaketako eskapadak hartzen, baina momentu baten ikusi dut nahiko argi fanin bizala aurrera, eta nik atzetik arrankau dut. Eta sartu naz, eta hori, hasiera baten ondoz taldekide gauken hor eskapadan, baina gero bakarrik geratu gare Lukas eta ni, eta finisher asko zauen, telkon bai, eta nahiko gehiegi gaztau du gero hemen irabazteko moduen. Lasterketa honen irakurketa haunditz egon daitezke, baina gauzetako bat esan daiteke da bidasoatik etorri zeanetenetik eta bederatzi egun gogor lehiatzen zabiltzen edeatik, lazkao, txantikutz eta barrakoak egitetik, zu izan zela indartsuena, ez bakarrik gaur, baizik eta ia egun guztietan. Bai, ni dauketena hori da ona ez, oindala 2 urte be giroa korritu nagoen eta kontuatu nintzen egunek basetan dienien ez dutela bajetan. Nik uste dut igual bestiekin konparautu ondion gora itzen dutela purtxo bat. Eta gaur bebai izangoen niretako kontran, hemengo gehienak askok ez da bila korritu bidazoa. Eta orduen nik eukidot sufritu beharra salidan, baina gero berriro datoz sentsazionak. Horain bai esan dezakegu denboraldiaren lehenengo parte bukatu dela, bigarrenari begira. Bai, oin apur bat preparetan berriro udako bueltak eta buelta nabarra eta horako objektibo politak eta hobetotxo hau ez nazkegetan oin zelan doin gauzak, baina lortzen dugun gehiago. Zorionak.